Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Atal honetan, Gerra Zibilean zehar, Nafarrak bertze frontetan nola aritu ziren azalduko dugu. Nafarrak Gipuzkoako frontean parte hartu zuten, baina baita beste fronte eta batailetan ere. Adibidez, Ebroko batailan, baita Asturiasen, Guadalajaran, Madriden, Nafarren parte hartzea nabarmena izan zen. Gerraren hasieran, bolondresak Iruñan elkartu ziren, baina gerrak aurrera egin ala, jendea borrokan parte hartzera behartzen hasi ziren. Hogeita hamaseiko uztailaren 18an Gaztelu plazan elkartu ziren milaka eta milaka lagun, karlistak. Estatu kolpea babesteko eta beraiek eurek uste zuten gobernua botatzeko, komunistak eta sozialistak gobernutik egoteko. Bolondresak nik usten dut, lehenengo bultzada edo golde hori bolondresekin egin zala, Geroia behartu egin zituzten, mobilizazioak urriatik aurrera, aginduak, armadako, matxinatuen armadako aginduak oso zehatzak izan ziren, eta bolondresak ez ziren izan. Bolondresak izango balira, itzuliko ziren nik usten dut gehienak edo askok behintzat euren herrietara eta hori esan gertatu. Mobilizatu egin zituzten 16 urtetik 55 urtera bitarte horretan. En los primeros meses del golpe de Estado del 36, la primera represión va contra los principales dirigentes. Pero a continuación, en los meses de septiembre y octubre, hay una segunda refriega. Son personas que no se habían destacado mucho, pero que son detenidas y utilizadas como mano de obra gratuita para trabajar los campos de los voluntarios carlistas que habían salido al frente. Son, por ejemplo, gente de izquierdas que habían pertenecido a la UGT, a la CNT, y se les lleva a vendimiar, a hacer la siega. Una vez que han acabado los trabajos, siempre gratuitos y sin pagar, en régimen casi de esclavitud, se les ofrece la posibilidad de ir al frente de los sublevados o al fuerte. Siempre se ha dicho en Navarra, o al frente o al fuerte. O te asesinaban en la cuneta o te ibas de voluntario a luchar contra los tuyos. Este es el tercio de Sanjurjo, que se organiza desde Zaragoza y que en la zona media de Navarra y el sur pues nutrió de gran parte de unas 225 personas izquierdistas que tuvieron que ser alistados y entrenados para combatir a la gente de la izquierda que se situaba precisamente en el frente de Huesca, en Aragón. Es a todos estos izquierdistas forzados a combatir con el régimen de Franco, que se lleva a Zaragoza, a los que se les fusila a principios de octubre. Hay grandes sacas y en el cementerio de Torrero se hacen zanjas de 250 metros donde se les entierra. Son personas sobre todo de Olite, hay 14, de Mélida, de Pitillas, de Sartaguda hay 40, de Lodosa, hay 20, de toda esta zona del sur y centro de Navarra. El ejército de Franco no se nutrió principalmente de sublevados, como nos puede parecer. Había un importante porcentaje de requetés, que podían ser un tercio, otro de falangistas voluntarios, que eran menos,
Y luego estaba la gente que había sido forzada a alistarse o que le tocaba ir al ejército por quinta, que era un porcentaje muy importante, igual del 60%. El ejército de Franco estaba nutrido de rojos, de personas normales y de gente de izquierdas. Se daba paradojas concretas de gente de Olite, por ejemplo, que había sido arrestado y encerrado en la cárcel de Pamplona, había sido fusilado su padre, su tío y él, por tener 17 años, se libró de churro, y luego en las quintas le toca ir a combatir a los suyos, a los republicanos. Es alistado y tiene que luchar en el frente con Franco y encontrar sus convicciones republicanas. Bueno, Nafarroko gizonezko gehienak nik usten dut gehienak guztiak ez esatearren parte hartu zuten gerran. Behartuak, nik esango nuke ere gehienak behartua, 16 urtetik 45 urtera. Ehunka eta ehunka ihes egin zuten Gipuzkoara eta Bizkaiara, horiek Republikaren armada parte hartu zuten, beste batzuk ihes egin zuten iparraldera edo Frantziako eremutara eta Frantziatik espulsatu egin zituzten Kataluniara eta bertan parte hartu zuten Republikaren aldeko armadan, baina gehienek parte hartu zuten Frankoren armadak. Esaten dutenaren arabera 40.000 inguru, ez dut uste inbeste izango zirenik, baina garaiko gizonezko guztiek batean edo bestean, armada batean edo bestean parte hartu zuten. Behartuak, Bolondrez, nik usten dut Bolondrez gutxi, eta gaur egun gauza bera gertatuko litzake, osea, Bolondrez gerra bat egiteko, nik ez dut uste Bolondrez asko egongo zirenik. Beste biktimekin gertatzen den bezala, Armada Republikanoan hil ziren Nafarrei buruzko dakiguna memoriari esker da. Orduan bere herrietan, bere familietan gelditu zen oroimen hori eta bere testigantzei esker horren berri izan dugu. Gero artxiboetan aurkitzeko, ez da bat ere erraza, historia horiek, zenbait kasutan parte hartu dugu, baina oso zaila da aurreratzea. Eta alde batetik, batzuk hil ziren, beste batzuk erbestera pasatu zuten, askori buruz ez dakigu zer gertatu zitzaien, orduan oso gai zaila da ikerketan aurreratzeko. Nafarrak gerrako bertze frontetara eramanak izan ziren. Aragoi, Ebro, Asturias eta Guadalajara bertzeak bertze. Nafarre tertzioak parte hartu zuten bereziki Euskal Frontean, eta nik esango nuke gainera Gipuzkoako frontean hildako ugari izan zituzten, baita ere Bizkaian, gero 37an Jata, Zabigain, Sollubeko mendietan, baina beste azpimarratuko nituzke beste fronte pare bat. Bata da Madrilgo setioan Guadarraman eta beste tokietan parte hartu zuten, Nafarrek, behartuak noski, eta gero 18an parte hartuko zuten Ebroko borrokaldi ezberdinetan, Teruelen eta Aragoiko eremu ezberdinetan. Beraz, nik hiru toki horietan Euskal Frontean, Madrilen eta Ebroko borrokaldietan parte hartu zuten nafar gehienek. Gaur egun hori jakitea zaila izango litzake, baina posiblea da, aukera dago. Nik, doku baterako da, nik aurreatuko eskup balitz, aukeratuko nuke esandakoa, ez? Hortarako eskatu dugu subentzio bat Euskal Memorian, lan egiten den Euskal Memorian, eta Gipuzkoako Foru Aldundirako eskatu dugu babes ekonomikoa hori ulertzeko eta jakiteko. Hain zuzen ere aurkitu dugulako artxiboa, eta artxibo horretan daude Frankoren aldeko armadan
parte hartu zuten nafar guztien fitxak argazkiekin eta guztiz. Izan daiteke 50.000 inguru. Beraz, etor zaitezte 2 urte barru eta erantzun zehatza emango nizueke. Nafarroan esan gerra egon, beraz, Nafarroko hildakoan, borrokaldean hil zirenak asko izan ziren, bereziki populazioaren 1,5, 2 iaia, esango nukenik. Zehazki, Frankoren armadan hil zirenak izan ziren 4.500, hori hausnartuta eta garaian frankistek egindako lan baten arabera badakigu izen guztiak, nongoak ziren, nun hil zituzten edo hil ziran, urteak, eda karlistak edo falangistak ziren, eta bar, eta bar. Eta gero, Euskal Memoria eta beste taldeen arabera badakigu 500 bat hildako ere Errepublikaren armadan ihes egin zuten Gipuzkoara, edo Euskal Armadan parte hartu zutenen artean, eta bar, eta bar. Beraz, esan dezakegu, gutxi gora bera, bata bestearekin konparatuz 5.000 bat hil zituztela edo hil ziren gerran. Los aviadores navarros responden a 2 perfiles. Por un lado tenemos a militares profesionales que estaban ya en el ejército antes de la rebelión de julio del 36, y por otro lado tenemos simplemente a jóvenes que en ese momento logran ingresar en aviación. En el bando de Franco básicamente son falangistas, porque ingresar a una academia de aviación pues exige muchos avales, y en el campo de la República, navarros que en ese momento estaban fuera de lo que puede ser el territorio foral, y que normalmente siendo militantes del Partido Socialista o comunistas pues pudieron también ingresar en una academia militar. La mayor parte de los aviadores navarros lucharon en el bando de Franco, por lo menos hubo unos 40 pilotos en ese bando. La mayor parte de ellos eran ya aviadores antes de la guerra civil, ¿no? A veces incluso eran familias, pues los Calderón Gaztelu, los Ruiz de Alda y otros jóvenes que se hicieron pilotos durante la guerra. Realmente los que sobrevivieron a la contienda, además de salir bien parados por salvar la vida, tuvieron muchísima promoción. Algunos llegó a ministro de aviación, otros llegaron a presidente del Atlético de Madrid, que en aquella época eran cargos que se ponían a dedo. Y respecto a los republicanos, eran bastante menos, no pasaron de una docena, pero el perfil es parecido. Militares de preguerra, el más conocido era Virgilio Leret, que fue el primer creador de un motor a reacción desde el punto de vista cronológico, que fue fusilado. Y luego la peculiaridad es que en la República había militando algunos aviadores navarros que de donde procedían era del cuerpo de mecánicos, de soldados, pues como podía ser Lasterra, los hermanos Gilarecha, el más conocido era Pablo Rada, que eran personas de extracción popular, de clases bajas, pero que habían ido dentro del ejército progresando sucesivamente, haciendo cursos, y que no habían olvidado pues esa condición, digamos, popular, y por eso se quedaron con la República en lugar de luchar a favor de Franco. Los pilotos más jóvenes, por tener más reflejos y tener menos experiencia de vuelo, normalmente utilizaban aviones de caza. En el caso del bando de Franco, Fiat, hechos en Italia, y en el caso republicano, pues Polikarpov y 15 y 16. Si ya eran pilotos con más años y con más experiencia de vuelo y ya conocimientos de navegación, uso de radio, solían utilizar polimotores, aviones de 3, de 2 motores. En el caso del bando de Franco, modelos alemanes, Junker, Heinkel, y también trimotores
italianos de la Casa Saboya. En el bando republicano, que andaba muy escaso de aviones, normalmente los navarros lo que hicieron fue volar aviones transformados de aviones civiles, pues por ejemplo el DC-2, que era un avión civil norteamericano, o Fokker. ¿Peligros para un aviador? Pues además del más obvio, que es ser derribado, en aquella época simplemente que se levantase la niebla y que se estrellase el avión contra una montaña, que se parase los motores. Los peligros eran múltiples, pero también es cierto que resultaba muy atractivo en aquella época a la idea de volar, y el único camino para una persona de clase baja o clase media era hacerse aviador. Kintoak edo behartutako gazteak etxea utzi eta honitz Nafarroatik kanpo hil ziren. Gerran bando nazionalean hildako Nafarrak oroitarazteko hainbat oroitarri eta omenaldi egin ziren. Bueno, memoria historikako legea oso argi uzten du ikur frankista guztiak kendu behar direla. Eta horregatik, ja 2016an errolda bat egin zen, Nafarroako ikur frankista guztiak biltzen. Ez da egiteko erraza, horretarako zentzu hori irekita gelditu da. Azken urte hauetan txosten batzuk egin dira udaletako artxiboetan, ikusteko ze ohorek daude aktetan, eta gero kentzeko konpetentzia tokiko entitateena eta udaleena da. Guk gomendioak bidaltzen dizkiegu, eta oro har udal gehienek aurrera eraman dute, eta hori badago lan, baina asko kendu dira ja dagoeneko. Behartu zituzten eta gaztelaniaz esaten den bezala karne kañon izan zirela, abanguardian. Beraz, gerra borrokaldi guztietan lehenengo lerrotan daudenak, hiltzen direnak edo hiltzen dituztenak, eta Nafarrak izan ziren lehenengo lerroko soldadoak Euskal Frontean, horregatik asko eta asko daude hilak, eta lehenengo lerrokoak ere Guadalajaran eta Madrilgo setioan. Nik ez dakit mendeku bat izan zen ala ez, baina betidanik oso bitxia iduritu zait lehenengo lerroko soldadoak fronte batzuetan Nafarrak izan ziren, jakinda hilko zituztela edo hilko zirela, ez? Miguel José Garmendia zen Orosbeteluko gizona, lanbidez abokatua, EAJ-ko partaidea, mitinlari nahiko trebe eta askotan aritu zena Errepublikako urtetan, 1925ean Napar buru batzarreko partaidea, eta gerra iraunzuna, bera Orosbeteluarra izan da, hortikan abiatu zen Iratin barna mugaz bestaldera. Sarara jun zen, eta gero Baionatik Bilbo aldera bat egiteko Eusko Jaurlaritzakoekin edo alde republikanokoekin. Eta bera, hain zuzen ere, gerra horretan aritu zen beti alde republikanoan. Lehen pixko bat laburbildu dudan bezala, bera izan zen abokatua lanbidez, baina EAJ-ko militante aktiboenetako bat, eta aritu zen batez ere hori alde propagandistikoetan, mitinlari bezala, eta alderdiaren barruan importantea izan zen, hain zuzen ere, 1925ean Napar buru batzarreko partaidea izan zen hainbat hilabetez.
eta aritu zen beste batzukin batera, ekimen politiko horietan, EAJaren aldetik. Nafarroatik alde egin zunean mugaz bestaldera, zen denbora asko egon iparraldean, eta berehala bueltatu zen nolabait izateko hegoaldeko lurraldetara. Azpeitian daukagu 1936ko udan, eta hor aritu zen lehenbiziko gudarien taldeak antolatzen. Hortikan Gipuzkoa galdu zutenean joan zen Bizkaira, hor aritu zen Eusko Jaurlaritzaren barruan barne sailean, eta Bizkaia ere galdu zutenean joan zen Valentziara. Eta Valentzian bat egin zuen Manuel Irujorekin, bere ministeritzan, Manuel Irujo zen Justiziako ministraria, eta Miguel José Garmendia izendatu zuten zera Espainiako alde republikanoaren kartzelen ikuskaria. Beti Manuel Irujoren agindutara. Eta hor egon zen ekimen horretan, 1938ko bukaera arte, eta ja 1939an erbestera joan zen. Erbestean, Parisen hain zuzen ere, bera aritu zen Parisetik antolatzen eta laguntzen erbesteratuen bigarren erbesteratzea, hain zuzen ere Amerika aldera joan ziren erbesteratuen ibilerak antolatzen. Mila 1939ko otsaialdean erbesteratu zen ja behin betikoz Miguel José Garmendia. Hasieran egon zen Paben eta gero Parisen. Eta Parisen egokitu zitzaion beste euskal militantekin batera, Eusko Jaurlaritzaren menpe aritzen ziren militantekin batera, prestatzea euskal erbesteratuentzat harrera lekuak eta bar. Konturatu zirenean, Frantzian gero eta zailagoa zeukatela hor egotea, hasi ziren antolatzen edo eztabaidak izaten antolatzeko, nolabait esateko, Ameriketarako erbesteraldiak. Eta hor Miguel José Garmendia buru belarri aritu zen Espainiako zerekoekin batera antolatzen olako espedizioak. Bera egon zen erbestean, Frantziako erbestean 40 arte, ja ordurako bigarren mundu gerratea hasi zen, eta alde egin zuen 40an Marseillatik Portugalera, itxasoz noski, eta gero Portugaletik Casablancara, eta gero Casablancatik ja joan zen Buenos Airesera. Buenos Airesetik Mexikora, eta ja betirako nolait esateko laketu zen Mexiko erbestean, eta hor egon zen hil arte, bera izan zen 1960ko hamarkadan EAJaren ordezkaria edo ordezkaritzaren burua, eta nolait esateko berak pairatu zuen baita ere besteratuen bidea, Frantziralen eta gero Ameriketara berandu. Hausnarketa bat egitekotan, Nafarroko beste frontetan, aipatu beharko genuke, Nafar gehienak lehenengo aldia ateatzen zirela bere herri txikietatik edo hondietatik, eta nora eta ara joan ez, borrokatzera beste tokietara, ezagutzen ez zituzten beste tokietara. Garaiarako nik usten dut, izugarria itzelea izan behar zala, eta baita ere hildakoen kopurua. Hildakoen kopurua ulergarria izango litzake horren atzean mendeku bat egon badago. Eta nik usten dut mendeku hitza erabil beharko genuke hortarako, ez? Nolabait esateko, Nafar, nahiz eta Frankoren aldekoak izan, baina lehenengo lerrotan egoteko borrokaldi
aipatutako borrokaldi horietan. Nafar hauez oso gutxi dakigu, familiek ere oso informazio gutxi dakigu, eta oso zanguratsua iruditzen zait, 80 eta piko urte pasata horren gutxi informazioa izatea. Horrek esan nahi du, berriro ere hemen dugula eskutatze helburu politikoaren beste aztarna bat. Eta, alden neurrian segituko dugu informazio hori bilatzen. Hori da konpromisoa eta saiatuko da. Bai. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.